esan aldozku zuzin izadan, mesedez, irabazlie? Irabazlie? Gira bihotzak idatzi zuen optimistenak. Eta oraindik ez dakite dislexikoa la siberutarra den. Idatzi dauen ipuine. Eta bigarren urtez, Jose Rojas da ipuin labur irabazlearen egilea. Txalo bat egin, igo mesedez. Bueno, eta iratiren lana, bai? Hortxe dekogu iratiren lana, iratik lehen esan dute moduen, sortzaileek lan bat egin dabe, bai, ipuin laburrekin. Eta hemen dekogu iratinena. Irati, zetan oinarritu zara irudia hauekiko? Bueno, ipuinien bertan, eta niretzako erronka bat izen da, ze normalienen hau itute ilustrazio humoretsuek egiten, eta horretan saiatu naz, ipuine olako eda, eta berekin akorde joteko asmo edeko bintzen. Jose Rojas zentzako bai, oparizek dugu gozoz, arizek. Eta iratiren eskutik, Jose Rojas zentzako, €1 eta Durangoko 3 liburu dendek sortutako liburu sorta. Hori da, jasoko duzun sarize, Jose. Eskerrak eman eizke berbarori berri zaria ematagatik, eta igaz esan nuen moduan zorion du daukaten irizpide honangatik. Apur bat lotxatuta beban, hor ikusita beste ipuinetan ikusi egon maila eta sakontasuna eta nire da apur bat ganberra bat ez da, baina oso pozinago jasotzagatik eta mila esker. Eskerrik asko irati eta eskerrik asko Jose. Guezan aurrera, urrengo kategoria Durangaldeko ipuin laburrik onena izango da. 17 urtetik gorako parte hartzaileen artean, irabazle aukeratzeko ardura Arkaitz Kaiado itxuak izan dau.